ja plantamendu egin jazautuen egun hontarako, eta, bueno, heldu zen, albiste txarra Lorenzo Fansala, eta orduan erabaki gauen, gaurko egunean, detailetxo bat aukitxia, pixkat, guretako, arrasateko txalaparta talde moruen, kriston lan egin zabelako, eta, bueno, gero, bai kopik eta bai igonek, bai, indauean rekorriduagatik, gu enparte, bai hemen holan gauz, talde bat dau, pixkat eurak hasizilako jende bat irakusten, eta jende horrek erakutsi duzkulako guri, eta guk aurrera gure belako jarraitzu honekin, ez? Orduan, dauku bertotxo bat hemen, eta zintzako... Ospatzen dugu gaurkuan, urtze txiki parta eguna, omen dugura genuke, Lorentxo Altube laguna. Herri gintza zein kulturan, gorpuz tarima jarduna, gure ondarea bultzatuz, zelan ederta txukuna. Euskal instrumentuekiko jakintza eta maitasuna, transmitituz txalaparta, denen artean kutxuna. Behin kopik eta igonek sustraitutako jartzuna, arro hartzen dou testigua, sustatuz biharko txakuna.